Apa, kaixo, ni itziketaria inarra naz, eta gaurkoan bideo hontan motor CC, korriente kontinuako motoretaz hitz egin dugu, korriente zuzenekoak. Korriente zuzeneko makinak elektrikoak dira, eta sorgailu edo motor gisa funtziona dezakete. Bi kasuetan, haien funtzionamendua indukzio elektromagnetikoaren printzipioan oinarritzen da. Eta hauek konektatzeko modu diferenteak daude. Seriean, paraleloan, inglesez compound eta independiente. Bideo honetan 3 erakutsiko dizkizuet. Seriean, shunt eta independiente. Independiente kasuan, rotorrak eta estatoreak elikatze iturri bakoitzak bat dakate. Orduan, hau modifikatzeko errazagoa da, bakoitzak bere tensio propia duelako. Bideoan, bi elikatze iturri ditugu. Eta bat dago rotorrean konektatua eta bestea estatorean. Estatoreko elikatze iturria igotzen dugunean voltioak estatoreari voltio gehiago iritsiko dizkio. Orduan velozidadia jetxe egingo du. Eta aldrebes, jaisterakoan voltioak estatorekoak gutxiago rotorran baino, rotorrak voltio gehiago edukiko duenez, fluxua txikiagoa da, eta revoluzio por minuto gehiago edukiko ditu. Orduan, motorra azkarrago joango da. A 820. 1, 2.